3, 2, 1. ¿Qué tiene que pasar? Zer behar dugu, zer gertatu behar du gure hiriak erabat deskarbonizatu eta berotegi efektuko gasak atmosferatik desagerraraz ditzagun behingoz. Horixe da mobilen egiten dugun galdera. Egunero geure buruari egiten dioguna eta gaur ere galdera horixe partekatu nahi dugu zuekin agertoki honetan. Ez baitago galdera importanteagorik. Arratsaldeon eta ongitorri Gipuzkoako aldun nagusia, Donostiako alkote jauna, diputatu jaun Andreok, Eusko Jaurlaritzako sailburu orde jauna eta gainerako autoritate guztiak. Ongi etorri bai hemen zaudetenoi eta baita etxetik jarraitzen diguzuen hoi ere, kamera hoi esker jarraitzen diguzuen guztioi. Hementxe dauzkagu kamerak airean. Eskerrik asko berriro ere ekitaldia aurkezpera gonbidatu izanagatik. Badakizuen nire pasioa berrikuntza soziala dela. Beraxe aztertzen dut eta sustatzen dut. Eta ilusio handia egiten dit Donostiara etorri eta bertan azken puntako tendentzia eta joera horiek aztertzeak. Haiek aldatzen baitute gure gizartea. Eta definitu egingo dut mobil bertan erakundea ezagutzen ez duzuen ontzat. Mobil industriako 100 erakunde baino gehiago biltzen dituen ekosistema bat da. Bertan industria, zerbitzuak, akademia eta administrazio publikoko erakundeek elkarrekin lan egiten dute Euskadi eragile garrantzitsua izan dadin mundu mailan eta mugikontasun jarrarrien arloan. Eta hortxe daude, bereizgarri egiten gaituzten gako horiek, kontzeptu horiek. Izan ere, haiek aurre egiten diote gure arazo nagusienari, lehenik eta behin krisi klimatikoari, eta baita mugikortasunari ere mugarrantzitsua benetan, eta gainera lankidetza bidez egiten diegu aurre erronka hori. Benetan sarritan erabiltzen ditza izaten da, baina gutxi ulertua. Izan ere, lankidetza da berrikuntza soziala sustatzen duen eragile nagusia da. Eta prototipatu egin behar da, eta horixe egiten dugu mobilen. Berritu egiten dugu lankidetza horretan, baina baita produktuan, zerbitzuan eta erantzunetan eta konponbideetan. Gure zientziari, datuei eta elkarrekiko harremanei esker. Eta guztia euskal ekosistema horren bikaintasunaren pean egin dugu. Eta gaur horixe aztertuko dugu. Eta gaurko Mobility Awards hauetan startupen irabazleak bilduko ditugu. Eta sari nagusia emango diegu. Sariak, diru sariak izango dira, baina horretan sartu aurretik inaugurazio ofiziala egingo diogu gaurko jardunaldiari Ane Intxausti bertako zuzendaria hitz emanez. Ongietorri, diputatu nagusia, Donostiko alkatea, foru diputatuak, sailburu ordea, Eusko Jaurlaritzako sailburu ordea, eta baita energiaren euskal erakundearen zuzendari nagusia, gainontzeko agintariak, ongietorri denak. Buenas tardes a todos. ¿Qué ha ocurrido en los últimos 12 meses desde la primera azken edición amabi hilabete hauetan, Mobility Awardsen azken lehen edizionetik ona barkatu. Joan den hitzaldian jada hitz egin nuen klima krisiaz eta mugikortasunak arlo horretan duen eginkizunaz ere. 12 meses después, eta amabi hilabete geroago, zera soilik esan dezakegu. Mahai gainean ditugun datuek tinko jardutera behartzen gaituztela. Lanean jarraitu behar dugu. Are indartsuago, zergatik diot hori? Datu bat emango dizuet. Munduko meteorologia erakundeak aurtengo maiatzean Jerevan argitaratutako txostenaren arabera, azken 7 urte hauek, 2015-tik 2021 urteak izan dira, datuen erregistroa zizenetik izan diren 7 urterik beroenak. Eta gainera, horri energia krisia gehitzen badiogu, gaur egun erabat behartuta gaude esatera ez dagoela zalantzarik gara horren alde borrokan jarraitu behar dugula. Deskarbonizazioaren alde egin behar dugu, baita mugikortasunaren eremuan ere. Eta era berean pentsatzen dut mugikortasun jasangarria zenbat eta gehiago hitz egin etorkizunaz baino gehiago hitz egiten dugula egunerokotasunaz. Eta helburu horrekin berarekin egiten dugulan mobilen azken 12 hilabete hauetan. Mugikortasun jasangarria sustatzeko helburua dugu gure industria eremuan. Badakigu muiletik garapen industriala indartzen dugula eta mugikortasun jasangarriaren eremuan eta lurralde gisa industria horretan dago gure indarra, hor dago gure apustua. Mobil poloaren sorrerarekin
mundua modu adimentsuago eta jasangarriagoan mugitzen lagunduko duten ekimenak sortzeko eta bultzatzeko gai den ekosistema bat indartzen ari gara. Eta noski gure lurraldari garapen ekonomikoa eta gizarte ongizatea eskaini nahi dizkugu. Sinetsita gaude aurrera egiteko lankidetzan ari behar dugula. Eta lehiatzeko punta-puntako teknologiaren eta berrikuntzaren aldeko apustua egin behar dugu. Gaurtik biharkoa eraiki. Eta lehendik aipatu den moduan nazioarteko bokazioarekin egiten dugu lan. Eta azken 12 hilabetetan egin dugunak hori guztia islatzen du. Eta zuen baimenarekin azken gertaeren berri emango dizu. Eta urtengo otsailean urtebete bete da gure instalazioak Tolosan inauguratu genituenetik. Eta bertan, azken 12 hilabeteetan, 311 erakunde eta 538 pertsonen bisita jaso dugu. Haiekin prestakuntzak egin ditugu, enpresen arteko dinamikak eta lankidetza proiektuak aztertu ditugu besteak beste. Argi dago, honekin guztiarekin ekosistema indartu egin dugula. Horrez gain, aurten, udan hasi ditugu mobileko zentro berriko lanek. 15 hilabeteko iraupena izango dute lan hauek eta 14 milioiti baino zertxo bait gehiagoko aurrekontua. Horrez gain, berriki hemen, Tabakaleran bertan, jakinarazi dugu, irailaren 30ean zein izango diren inbertsio pribatua duten lehen ekimen horiek, mobilen barne hartuko ditugunak. Hau da, 30 milioi baino gehiagoko inbertsioa suposatuko dutenak. Noski, ekimen horiek oinarri teknologikoa dute, eta berriro ere, punta-puntoko gorapenaren eta berrikuntzaren aldeko apustua egingo dute. Aurten ere, ekimen garrantzitsua izan dugu, Go Mobility azoka izan baitugu. Bertan, 100 enpresa erakusketari baino gehiago izan genituen. Hau da, aurreko edizioan baino 122 gehiago. Eta badakigunaz horietatik 113 nazioarteko erakusketariak izan zirela. Gainera, 1500 bisitari profesional inguru bertaratu ziren. Horrez gain, azpimarratu nahi dut, mobilen aurten beste jardunaldi bat antolatu dugula, Remaining Mobility, apirilean, eta bertan, MIT Unibertsitate Ospetsuaren laguntza izan genuen. MIT Media Labeko zuzendariak ere parte hartu zuen, eta lehen eskutik jakin al izan genituen bokazio berritzailea duten azken proiektu hiek unibertsitate horretan. Eta nola ez, gaur Mobility Awardsei buruz hitz egiteko elkartu gara, eta aurtengo edizio honetan 31 proiektu aurkeztu dira. Horietatik 5 finalistak hautatu ditugu eta gaur ikusi ahal izango ditugu. Horrez gain, gaur aukera izango dugu azken iaz irabazi zuten 2 proiektuen aurrerapenak ezagutzeko. Eta noski, ongi etorria egingo diegu, 2 finalista hori Antonelak esan duen moduan. Izan ere, guk gure ekosistema indartu nahi dugu, lehen ere aipatu dut. Lankidetzan sinesten dugu irmoki eta ez hitz hutsetan. Eta lankidetza horretan, berrikuntzarako proiektu ekintzaileekin aliantza egitea funtsezkoa dela iruditzen zaigu. Horregatik, lehenik eta behin epaimahaiari eskertu egin nahi diot, egin duen lanagatik eta egin duen hautaketa lan horregatik, berak hautatu ditu 2 irabazleak eta besterik gabe 5 finalista horiek entzun nahi ditut eta ongi etorria egin nahi diet aukera hau baliatuz. Eskerrik asko denoi. La convocatoria se abrió el 30 de mayo. Deialdia maiatzaren 30ean abiarazi eta uztailaren 26ean itxi zen. 31 proiektu jaso genituen. Horietatik 6 Euskal Herrikoak izan ziren, 21 Espainiakoak, 4 Europarrak eta sari horiek kategoria ezberdinetan banatu genituen. Horien artean daude elektrizitatearen saila 19 proiekturekin, 18 izan ditugu konektatuan, 14 azpiegituretan, 12 partekatuetan eta 6 autonomian. Gaur, azken 5 finalista hori entzungo diegu. 2 irabazleak ezagutuko ditugu eta gero koktel bat izango dugu eguna ospatzeko. Epaimahaia aurkeztuko dizuet. Izan ere, haiek dira gure baliabide intelektualik onena. 8 aditu ditugu, senior adituak, kategoria ezberdinetan, eta haiek lagundu digute gaur goizean egin dugun bilera luze eta sakon horretan azken 2 finalista horiek aipatzen. 8 epaimahaikideak aurkeztuko dizkizuet. Txalo bat egingo diegu, aurkeztu bakoitzaren amaieran ongi iruditzen baizu. Aitor Artzuaga, Petronor taldeko Alba Emission Free Energyko zuzendari nagusia. Aquilino Peña, Kipo Ventureseko sortzailea eta erreferentzia Espainian. Eta ez bakarrik arrikusu kapitala dagokionez. Daniel Serra, EITB Urban Mobility Ecosystem and Stakeholder enpresako zuzendaria. Dakizuenez, Europar Batasuneko erakundea da hau eta hiriko mugikortasuna eraldatzen du. Jokin Lopetegui ere gurekin daukagu. Garapen korporatiboko eta negozio berriko zuzendaria Kafen, Luis Alonso, MIT Media Labeko ikertzaile zientifikoa City Science taldean, Marisa Arriola,
Zuzendari nagusia dugu Gipuzkoako Big N, Xabi Txantxez. Enion Partnerseko bazkidea da, energiaren inguruan espezialitatutako kapital arriskutsuen enpresa, eta Yolanda Pérez Saez, Banko Sabadeleko Startup eta Business Hubeko zuzendaria. Txalo bero bat guztientzat. Y me gustaría conversar brevemente con algunos de ellos para que... Haiekin hitz batzuk egingo ditugu, haiek adieraz dizaguten zeintzuk diren mugikotasunezko gako diren horiek, haiek bai dira bertako adituak. Finantziazioa da lehenengoa. Non jartzen dugun dirua oso garrantzitsua da, izan ere horrela mugituko dugu egoera. Horrei buruz hizketan hasiko gara Xabi Sánchezekin, eta mesedez igo zaitez holtzara, emaigo mikro bat Xabiri. Gracias. Ponte aquí al otro punta de este triángulo. Xavi, una pregunta, ¿qué tal? Una pregunta para que nos eduque. Xabi, galdera bat, ia, 4 urtekoak izango bagina bezala, zer da arrisku kapitala? Labur esan da, zer da arrisku kapitala? Ba, enpresa finantzazio iturri bat da, enpresa txiki eta ertainentzat minutu bat bakarrik daukadanez, ba, luzatu egingo naiz. Hau da, enpresa sortu nahi badugu, finantza bilanora joaten gara, ba, normalean 3 F-etara, familia, finantza eta foroak, ezta? Bueno, zifra bat esateko, 100.000 euro, normalean, bigarren fasea, business angels deitzen direnak, aingeruak, ezta? 15.000, 20.000, milioi erdi, eta gero ja hor sartzen da arrisku kapitala finantzazio iturri gisa. Arrisku kapitala sartzeak zer esan nahi du, hor pausu bat gehiago eman dela, ezta? Finantza kontrolean, enpresako kontrolean, eta hor badago baita, babes bat, arrisku kapitaleko entitate horren aldetik, eta hor egon behar da zorroztasun bat alde batetik, baina noski dirura errazago elgaitezke. Eta Enion, zer egiten duzu ezuek, zukide zara, nola bideratu nahi duzu zeuen jarduna? Enion arrisku kapital entitatea gara, eta guk zer nahi dugu itzulera bat ematea, finantza aldetik eta estrategia aldetik, eta inbertitu egiten dugu enpresa jakin batzuetan. Aldaketa klimatikoan efizientziari aldaketa klimatikoan ekarpen egiten dioten enpresei laguntzeko, ezta? Guk hor inbertitzen dugu, hau da, energia trantsizioan inbertitzen dugu, ekimen hori bilatzen dugu. Eta 5 finalista hauekin, zuk behatu dituzu, maikide gisa, baina inbertsore gisa. Zer hartuko zenuke aintzat. Bueno, ba, funts bakoitzean badaukagu kudeak eta erregelamendu bat, guk hor konpromesu bat hartu dugu, jakiteko non inbertituko dugu, ezta? Ba, gure kasuan, trantsizio energetikoa, hildo hori izan beharko litzateke, hildo vertikal hori, eta gero, zehaztasun gehiagoz, aztertzen dugu proiektua, eta proiektuaren ingurua, eta hori triangelu bat da, goiko ertzean taldea daukagu, noski, taldea, eskarmentu eduki behar du, sektorean, gogotsu egon behar da, eta jarrera zein izan behar da, ideia pibotatu behar da, eta ideia aldatu egin behar bada, gai egon behar dira, ze batzuetan ideia jakin bat daukagu, eta gero egokitu egin behar dugu, eta beste ertz biak triangeluarenak zeintzuk dira. Balore proposamena, hau da, enpresak zer eskaintzen duen, eta beste alde batetik, ze sektoreetan, ze vertikalean dago, noski, hildo edo vertikal horrek potentziala eduki behar du, araudiaren aldetik ere, jakin behar dugu, aldeko aizea dugula, noski. Eskerrik asko, minutu honeatik, asko ikasi dugu, eta txaloak, dirua jartzen duten hoientzat, txalo bero bat baita, trantsizio energetikoa finantzatzen duten hoientzat, gakoa da, eta orain ekintzailei buruz hitz egingo dugu, zergaitik nahi ditugu ekintzaileak gurera etorri mobilera, zergaitik daukagu hemen agertoki honetan sari hau, zergaitik ekintzailetza da hain garrantzitsua, Amaia Fernandezi emango diogu hitza, biketik datorlako, eta beraiek adituak direlako hain zuzen ere ekintzailetzat. Amaia, zer egiten du Big Gipuzkoak? Zer egiten duzue? Bueno, Big Gipuzkoa entitate publiko bat gara, Eusko Jaurlaritzarekin eta Foru Aldundiarekin lan egiten dugu, eta guk babesa ematen diegu ekintzaileei.
Hau da, pertsonak ideia teknologiko berritzaile bat dutenak eta hori errealitatera eraman nahi duten. Hau da, enpresa sortu nahi duten pertsonak, gero gure hemen lurraldean errotzeko guk, 30 urte daramazkigu, ekintzaileekin lanean, eta beraien eskura jartzen dugu guk daukagun ezagutza eta eskarmentua. Hau da, behar duten guztia, prestaketa, finantzazioa, saretzea, eta aholkularitza eta laguntza. Hau da, beraien onduan gaude, eskutik goaz, beraien ideiak errealitate bihurtze aldera. Eta zertarako nahi ditugu ekintzaileak gure ekosisteman. Gogo eta txiki bat egin nahiko nuke. Gure lurraldean, Gipuzkoan, zer gertatuko litzateke pertsona horiek. Hau da, behin ideia edukizuten pertsona horiek, ideia hori bertan bera utzi izango balute. Ez genituzke gaur egun dauzkagun enpresa lider horiek edukiko. Zer gertatuko litzateke ekintzaileak desagertuz gero. Hau da, pertsona horiek ideia bat daukate, borroka egiten dute eta etengabe, baina ez dira modu inkonsientzian ari. Oso sensibleak dira, badakite merkatuak zer dioen, eta pivotatu egiten dute, aldaketara egokitzen dira guztiz, eta beraien konfortzonatik haratago joateko gaitasuna dute, liderrak dira, taldeak sortzen dituzte beraien inguruan, eta azken finean ilusioa zabaltzen dute, eta jabetza hori sentitzen dute beraiekin lanean ari direnak ere, eta R eta RJ egiten dira, eta gauzak gertatzea ahalbidetzen dute, guk beraiekin lan egiteko sortea dugu, eta guk ere geure egiten ditugu ezaugarri horiek, geure inkonformista egiten gara, berritzaile egiten gara, beraz ekosistema saretu bat daukagu hemen, eta azken finean, esan bezala, sorte handia daukagu, ekintzaileekin lan egiteko, eta horrek ere guri ekintzaile egiten gaitu egin batean. Hor guk ere ezaugarri horiek dauzkagu gure erakundeetan. Mila esker eta txalo bero bat ekintzaileei. Que no aceptan el no por respuesta. Bai, ezetza onartzen ez duten ekintzaile horientzat txalo bat, 5 finalista, ingeniariak, fundatzaileak, CEO-ak, storytellerak, oso kontzentratuak daude, gainera minutu bat eman diegu, egiten dutena kontatzeko, minutu bakarra, baina orain, ikasle guzti haue ongi etorria eman nahi diet, azken finean gaurko eguna beraientzat ere badelako, eta azken finean erakargarri bagara, unibertsitate ikasleentzat, hor ondo ibiliko gara, hau da, ezin bagara erakargarrekin beraientzat arazo bat izango dugu. Beraz, gai izan behar gara haiei ere gauzak ondo azaltzeko. Bueno, etorri dira, 4. mailako ingeniaritza eskolako ikasleak, automozio bikoitzeko graduko ikasleak etorri dira, klase guztia, Gasteiztik, eta gero Innovandersak etorri dira, Deuston ikasten ari diren neska batzuk, hor daude, eta ze karrera ari dira. Gaitasun ekintzaileak, ez da? Deuston programa hori, orain dela 19 urte asmatu zuten, uste dut, aitzinariak izan zirela Euskadin, garai hartan etzen horretaz hitz egiten, neskak guztiak, eta espero dut, hemendik aurrera, zuek ere, zuen jarduna aldaketa klimatikoa bideratzea. Nafarroako Unibertsitateko ikasleak ere badauzkagu, Deustotik beste kurtso batzuetatik ere badatoz, beraz, txalo bero bat gazteriarentzat. Vamos allá. Guazen, 5 finalistak ikustera, eta bizkortasunez, bizitasunez, eta lehenengoa, eta esango dizuet sektorea, azken finean jarduten duten sektorea gakoa da, baita, mugikortasun jasangarria ulertzeko. Bartzelonara goaz, eta zein da sektorea geldiuneen optimizazioa garraio publikoan. Marti Jofra daukagu, eta Marti zurea da hitza. Txalo bero bat, bi aldiz gainera lehenengoa delako, ausarta. Aurrera, Marti. Arratsaldeon, NEMI plataforma teknologikoa da, planifikazioa eta kudeaketa ahalbidetzen duena, garraioaren sektorean, baina modu malguan. Erabiltzaileak geldiuneak aukeratzen ditu, zona batean, eta algoritmoak erruta optimizatzen du, efizientzia gehiago lortze aldera. Eta NEMIk zer egiten du, zerbitzuak optimizatzen dituen eskaria bajua denean, hau da, periferian, landa eremuan, edo gaueko zerbitzuetan adibidez.
eskari bajua, beraz. Eta orduan hemen zer egiten dugu, geldiunak aurreztuz, erabiltzaileek zerbitzua azkarrago egiten dute, eta gainera horrela, kostuak aurrezten ditugu, emisioak baita, ze azken finean, autoek ez dute hainbeste funtzionatzen. Zuen bezeroak zeintzuk dira, Marti? Agintari publikoak edo garraio operadoreak izaten dira. 11 bezero dauzkagu Espainian, eta nazioartekotzen ari gara, Erresuma Batuan, Grezian edo Portugalen. Zenbat erabiltzaile dituzu aplikazio horretan? Egun 500 erabiltzaile aktibo daukagu eta bataz beste 200 erreserba egiten dituzte egunero. Zenbat CO2 aurrezten duzu erabiltzen ez diren geraleku guzti horiekin? Nemirekin 150 kilometro aurrezten ditugu ibilgailuetan, beraz, isurketa edo emisio gutxiago, zerbitzu koste gutxiago, eta estaldura ere handitzen dugu, eta zerbitzu gehiago ematen diogu herritarrari, beraz, aurrezten ditugu hemen geralekuak garraio publikoan. De Barcelona a París. Barcelonatik Parisera egingo dugu jauzi, gure nazioarteko finalista bat, lehenengoa, eta hemen zertaz ari gara semaforoen optimizazioaz. Hor daukagu kotxea, eta semaforak optimizatzen dira, konektatutako kotxe edo ibilgailetatik abiatuta. Pierre Filberrek du hitza. Muchas gracias, Antonella. Mila esker, Antonella. Ibilgailuen 10% konektatua dago sarera, eta espero dugu 10 urtean kotxe guztiak egotea, Europako legeak horrela eskatzen du, eta kotxe hoien datuak erabilita, konektatutako ibilgailu hoien datuekin, WISP sortu dugu, eta, adimen artifizialeko sistema bada, eta semaforoak kudeatzen ditu, denbora errealean, eta beraz, 60%an murrizten da itxaroteko denbora. Horrek zer esan nahi du? Energia aurrezten dugula. Bai, produktibitateak gora egiten duela, CO2 gutxira egiten duela, eta azken finean horrek zer esan nahi du? Bizikalitate hobea pertsonentzat. Oso errez egiten da, kaja bat jartzen da kontrol sisteman, eta gainera oso merkea da. Baita herri txikietarako, ez da? Badaukagu piloto bat, Parisen, eta emaitzak oso positiboak izan dira. Mila esker egindako esfortzuagatik. Izugarrizko esfortzua, aurkezpena gazteleraz egiteko. Baina uste dut behar bada orain hobeto dela galderak egiteko ingelesera jotzen badugu. Zenbat kotxe egon behar dira konektatuta, zuen sistemak funtziona desan. Mila esker galdera horregatik. 100% konektatuta badago, hori gure instalazioak, Parisen hegoaldean, 110 ibilgailu daude konektatuta, eta, pertzentai honek gora egingo du hurrengo urteetan. 105arekin nahiko, beraiek 10-15 daukate, 110-15 hor Parisen daukaten proba horretan, baina horrek gora egingo du, ez da, konektatuta duden ibilgailuen, beraz, horre eraginkortasuna bilatzen da. Azkenengo galdera, zein da zuen hurrengo helburua? WISPek zer nahi du? WISPen bokazioa da automatizatu egotea eta eskalatzeko modukoa izatea, hurrengo 2 urtetan hori izango da, baina zer nahi dugu sinesgarritasuna irabaztea baita herritarrekoan, hau da, ikusgarritasun gehiago eduki, gure emaitzak komunikatzen, eta, honelako ekitaldi batek laguntzen digu hain zuzen ere hori lortzen. De París a Valencia. Eta Parisetik Valentziara joango gara, alda dezagun ikuspuntua, eta goazen orain herritarraren gana. Zer egin? Herritarrek beste eredu batzuk ditzaketen mugikortasun jasangarrira erakartzeko herritargoa, eta Santiri emango diogu hitza.
aldaketa klimatikoari aurre egiteko arma honena poltsikoan daukazu edo eskuetan, kutsadurak gure herriak itzaltzen ditu eta guk light sortu dugu eta lightek pertsonak motibatzen dituz jasangarritasuna lortzera egunerokotasunean guk adimen artifizialeko algoritmoak dauzkagu, hauek detektatzen dute pertsona garraio publikoa erabiltzen ari denean edo bizikletan, edo oinez, edo ibilgailu partekatu edo elektrikoak eta hor, leian daude, hor badaude erronka batzuk, liga batzuk, eta orduan sariak ematen zaizkio. Eta laiten zer egiten dugu, konponbideak ematen dizkiogu markei, enpresei edo udalei, eta lortzen dugu haiek beraien langilegoen artean edo herritarren artean, eredu edo beste bizitzeko modu jasangarriak hartu ditzaketen, eta horrela impactu lortzen dugu ekonomian, gizartean eta inguru giroan. Santi, eta aplikazio guzti horien artetik, zergaitik zuena honena da, ze badukagu aplikazio asko, garraio publikoa erabiltzeko, edo ibiltzeko, edo bizikletan, baina zergaitik zu hobea zara. Zerk egiten gaitugu desberdin, bi alorrek, ezta? Teknologia aldetik, lightek, lehen esan bezala. Lightek detektatu eta balioztatu egiten ditu ekintza horiek, ez da deklaratiboa, guk kontrastatu egiten ditugu datuak. Eta bestalde hor, gamifikazio bat egiten dugu, aktiboa dena, hau da, ez da beti berdina. Gure produktua erabiltzailearekin batera aldatzen da, eta engagement ratio batzuk sortzen ditugu. Eta sari horiek, zergaitik dirain bereziak, zer ematen dizkiezu, 70 marka baino gehiagorekin lan egiten ditugu, gehien bat jasangarriak direna, gure misio eta balioekin alineatuak, bat Donostiakoa da, ekomodo, eta marka horiek beraien produktuak ekoizten dituzte, birziklapenarekin eta ekonomia zirkularra sustatuz. Hitzarmenak dauzkagu baita, beste gauza batzuk, dauzkagu aisialdi planak, esperientziak, zinema sarrerak, zer behar duzu azteko. Momentu honetan, gure produktua garatuta dago, balioztatua dago, hainbat bezeroekin eta proiektuekin, hirietan eta baita enpresetan. Eta orain zertan ari gara gu errotuta gaude, Madrilen, Valentzian, Bartzelonan, eta orain nahi duguna da Gipuzkoara etortzea. Eta hemen gure light konponbidea zabaldu nahiko genuke, bai udaletan, bai enpresetan, mobil foro honetan. Mila esker, Santi. De Valencia. Eta orain Valentziatik Madrilera goaz, naiz eta bere familia donostiarra den, gure ekintzailea donostia da 100%, eta goazen sortzaile berdeen eremura. Eremu ezberdinak landu ditugu, oraingoan generadoreak, sortzaileak izango ditugu. Borja Santos, zatozuna, zure da hitza. Hoy por hoy, los generadores... Gaurkoz, generagailuek gasolina behar dute energia sortzeko eta full and fastek zer egin dugu, teknologia berri bat sortu dugu, energia elektrikoa hornintzeko modu errentagarrian eta jasangarrian beste erenkiletara. Zer egiten dugu, Green Hill gixako talde bat erabiltzen dugu eta bertan pale batean eta metro bateko altuera duen tresna honekin eraldatu egingo du generadoren esperrua. 4 sektore natural ditugu. Ibilgailu elektrikoen flota batetik, bestetik energia sortze eta banaketa taldeak, antolatzaileak, hau da, ebintuen antolatzaileak, eta eraikuntza dira gure sektoreak. 4 prototipo jarri ditugu martxan, eta martxan daude, gaur egun, haiekin 19 pilotu baino gehiago jarri ditugu martxan, enpresa pribatuekin, eta gure eraginkortasuna, eta CO2 isurpenen 100% aurrezkia lortu dugu. Zer egiten duzuzuk? Saldu, alokatu, guk gure ekipoa saldu egiten dugu eta hilabeteroko kuota kobratzen dugu urruneko jarraipena egiteko. Zeintzuk dira zuen urrengo pausoak? Serian fabrikatu nahi dugu gure ekipoa eta teknologia garatuagoa txertatu nahi dugu, kontainerren barruan beste teknologia metoda batzuk ere txertatzeko. Badira, ez du bezalako beste saltzaile batzuk zergatik zarete bereziak. Badira beste alternatiba batzuk merkatuan, baino 180 gehiago eskaintzen dugu indarrean beste irtenbideekin konparatzen baldin badugu. Eskerrik asko. Mila eskerrik asko eta txalo bat Borjarentzat. Terminamos en Sevilla. Eta Sevillan amaituko dugu, leku zoragarria amaitzeko ez da, eta bertan pavimentu ez hitz egingo dugu, energia erabiltzen dutenak, eguzki energia erabiltzen duten pavimentuak. Eta Luis Muñoz daukagu gurekin. Luis, itxi gure aurkezleen tanda mesedez.
Solun fabrikatzaile bat da. Guk estazionamentu puntuak egiten ditugu eta karga puntuak patinete eta bizikleta elektrikoentzat. Gure estazioek energia propioa sortzen dute, bertako pavimentu fotovoltaiko bati esker. Horrela, jasangarritasuna bermatu aldugu mugikortasunean. Guk modelo baten bertan egiten dugu B2B, daukagu, hau da, gure bezeroak, udalak, merkatalguneak, kiroldegiak, unibertsitateak eta bar dira. Hau da, edozein eraikin izan daiteke erabiltzaile, non erabiltzaile bat joan daiteken bizikleta elektrikoa eta patinete bat erabiliz. Horretarako, diru sarrera errekurrentak duzkagu gure mantenuengatik. Gaur egun 8 herrialdeetan komerzializatzen dugu gure teknologia eta bakarra da munduan teknologia hau. Hain bikaina baldin bazara, zergatik ez daude bazter guztietan? Zergatik ez dago bat hemen? Zure apaietako bat hemen, gure produktua erabiltzaileak oraindik ez dugu erabili. Horregatik, komerzializazioan inbertitu behar dugu eta marketing eta mobileko hortan ezin digu lagundu tamalez. Eta zenbat denbora behar da estazioetako bat muntatzeko? Egun bakarra nahikoa da 2 pertsonako lantalde batekin. Nik bizikleta urrutziko banu, pentsa, zenbat behar ditut, 3-4 ordu karga egiteko, eta joan egin behar badu, zer gertatzen da nire bizikletaren segurtasunarekin? Erabat segurua da bertan ustean. Guk kandadu lokal batzu dazkagu inteligenteak, adimendunak dira, bertan txertatu daude, erabiltzaileak, oiek aplikazio baten bidez kontrola dezake. Eskerrik asko, Luis. Hemen txedazkagu 5 finalista hauek. Aquí están los 5, seguro que vosotros... Eskerrik asko, eta ziur naiz zuen buruan dagoeneko erabaki duzuela zeintzuk izango diren irabazleak azken 2 horiek, baina gutunazal horiek zabaldu aurretik joanak dauzka horrengoz, ondo kantatu adimendun batekin, ondo, zerrela adimendunarekin ondo itxita, lehenik eta behin 2 minutuko balantze batekin nahi dugu, eta eskatuko dugu, agur esango diogu, iaz irabazi zuten 2 startupei. Urte betez, mobilen barruan lan egin dute startup hauek, eta ikusiko dugu ze ibilbide egin duten. Kenny Alvarez izango dugu gurekin, Ecomagnetetik. Y Juan Roldán! Eta Juan Roldán, Watsonen sortzailea. Jar zaitezte hemen, zuentzako argitxoak jarri dizkizuegu. Eskerrik asko, bikain. Kenik duela urtebete hemen geneukan, eta igo zinen holtza honetara, eta gero ikusi dugu ibilbide bikaina ez nuzuela, gutuna zabala zaudu, eta zure izena esan zen, irabazi egin zenuen iaz. Zer aurkeztu zenuen iaz? Zen izan zen zuen proposamena duela 12 hilabete, segurenik aldatu egin da zerbait, ez da zer aurkeztu zenuen duela urtebete. Eskerrik asko, lehenik eta behin testu inguruan jarri nahi dut zer egiten dugun. Motore elektrikoak imanak erabiltzen dituzte, eta hauek Txinan ekoizten ohi dira. Imanak arestiak izaten dira eta oso modu kutsakorren ateratzen dira lur arraroetatik. Gure proiektuak botatako imanak berreskuratu nahi ditu. Eta bizikletetako iman hautsa fabrikatu nahi dugu, gero hau motor elektrikoen fabrikatzaileei saltzeko. 12 hilabeteren ondoan, zein egoeratan dago zuen produktua? Oraintxe, produktua laborategian balioztuta dago. Hau da, hautsa fabrikatu dugu, imanak egin ditugu, kalitatea erabakitzeko, eta badakigu imanen kalitatea neurtuta oso ona dela. Zer eraman duzu mobiletik, zer atera duzu? Aipatu 3-4 gauza. Esan behar dut, mobileko sisteman egin dugun lan honetan, bilerak egin ditugu 2 hilabetean behin, bertako zuzendari teknikoarekin eta personal teknikoarekin, eta proiektu horietan jarraipena egin dugu gure proiektuari, etengabeko jarraipena izan da, eta nik nituen behar izanak ezagutarazi ahal izan ditut bilera horietan. Horrela, oso gauza positiboak atera ditugu bileretatik, esate baterako 2 lehengai horritzaile lortu ditugu, hau da, baztertako imanak biltzeko, horrez gain kontaktuak egin ditugu bezero potentzialekin, eta orain motore jasangarri bat sortzen ari gara, beste iman birziklatu batzuek sortzeko, Irungo Move Driveekin ere harremanetan jarri gara, Irungo enpresa bata, eta horrez gain, azken urte honetan 10 bilera egin ditut inbertsore potentzialekin, albalizko inbertitzaile hoiekin, eta ikusi dute, asko, zabaldu egin izan dudala nire proiektua izan duen edapen guztiagatik. Zer gertatu zen? Areto honetan lehenengoz, zabaldu zenuen zure produktua plazan, ez da? Ura izan zen nire lehenengo aldia, egia da esperientzia ahaztezina izan da, oso urdurenengoen horretan, baina asko ikasi dut, oso eskertuta nago. Egia da, nire komunikazio gaitasunak asko hobetu direla momentu honetatik hona, zergatik? Lertu egin zen gure proiektua, telefonoa egunero deika geneukan, elkarrizketak eskaini zizkiguten, edabide ezberdinegatik, eta hori dela eta komunikabide gaitasunak hobetu behar izan ditut nire produktua alik eta hobekin komunikatu ahal izateko. Zer dago zure etorkizunean, zer nahi duzu?
hemendik aurrera, zer daukazu zeru horretan, zer horre ikusten duzu, bueno, gaur egun gure planta pilotuara diseinatzen ari gara, kalitate hobeko produktua sortu nahi dugu, finantzazio bila gabiltza beraz planta hori eraikitzeko, gure asmoa Gipuzkoan bertan sortzea da, Gipuzkoako Euskal Herriko ekosistema osotik gertu badakigulako gure produktua erabakigarria izan daitekela bertako enpresa askorentzat, beraz leku bila gabiltza. Etza da zurrun ez da? Ez, espero dut ez, hemen geratuko naiz. Hoy vamos a proclamar esas dos ganadoras. Oso ongi, gaur bi irabazle emango ditugu. Ze gomendio emango zenieke? Bueno, nik bi irabazlei emango nien gomendioa da, muilek emango dien guztiei alik eta zukuri gehien ateratzea da. Bertako pertsona teknikarekin egingo dituzten jarraipen bileretatik asko ikasiko dute, asko lagunduko diete, eta horrez gain networkingetarako, jardunaldietarako, gonbidatuko dituzten ekitaldi guztietarako jarraibideak emango dizkie eta aukera emango die bertan parte hartzeko, eta oso garrantzitsua da, hau ezagutarazteko eta proiektuaren alde honak ezagutarazteko. Juan, iaz, zure lankide etorri zen ona, Watson aurkeztera. Zertzen Watson duela urte bete? No? Watson beti izan da rekarga sare bat, ibilgailu elektrikoentzat kargailu sare bat. Mugikorrak dira eta oso azkarrak, erabiltzaileak berak behar duenean eta behar duen lekuan karga dezan. Eta 12 hilabeteren ondoren non dago zuen zerbitzua? Bueno, duela urte bete, modelu teoriko bat geneukan, eredu teoriko bat da. Urteak eman ditugu ikertzen eta garatzen. Ni garai hartan inbertitzaile bila nenbilen gure lehen plataforma eta kargadore hori sortu ahal izateko. Gaur-gaurkoz dagoeneko 1,1 milioi lortu ditugu funts pribatu eta publikoetatik, kolaboratzaile ugari ditugu 20tik gora, gure erakundeko eremu departamentu ezberdinetan lanean daudenak, bezero handi bat daukagu horrez gain, eta ibilgailu fabrikatzailea handi bat gure lankidea da, ezin dut izenik eman, tamalez, baina badaukagu hori ere. Eta 3 kargadore gehiago dauzkagu ekoizpenean. Lehenengo bertsioa baino hobea hobetua den bertsio batean. Zer eramango duzu ubiletik? Bueno, lehenik eta ben aitortza. Guk 2. saria irabazi genuen, eta kenik ere aipatu du. Horrek dagoeneko guri erraztu egin zigun bidea, ezagutazi egin gintuen, eta bilera ugari egin ditugu hortik abera, inbertsoreekin, eta Go Mobilityrekin ere, hornitzaile ugari ezagutu ditugu, eta gaur-gaurkoz lanean ari gara guk nahi ditugun errealitate horiek sortu izateko. Zer dago zuen zeru ertzan urrun joango zara, ez hemen geratu. Ez, gu urrun jartzen dugu gure helburua, mundua da gure merkatu, eta mugikortasun elektrikoaren merkatua hortxe daukagu. Eta gaur-gaurkoz, urrengo inbertsiotan da zabalduz goaz, merkatura ateratzea gaude, eta bertan pilotuak abiraziko ditugu azarorako. Eta aprilaren leheneko, lehen bezero nagusia horrekin dagoen pilotu bat abiraziko dugu, eta honek aukera bikaina emango digu, aukera handiago emango digu gero udan garatu ahal izateko, eta horrez gain itun komerzialak sinatzen ari gara, badaukagu kargarako lehen unitatea martxan, eta orain dagoeneko bezeren gana joan gaitezke eta esan diezaiekegu, dagoeneko produktu bada, errealitate bat da, ez dizuegu hautsa salduko, eta beraz garrantzitsua da guk irabazi dugun guztia. Eta hemendik 3 minutura jakin hasiko ditugun irabazleentzat ze gomendio daukazu. Ezinbesteko izango den gomendio bat. Ez du ez politenak, ez azkarrenak irabazten. Hobekien esekutatzen denak irabazten du. Exekuzio onena duenak alegia. Beraz, exekuzioa, enfokea, hori da garrantzitsuena. Ez du axola perfektu ez bada, probatu egin behar da, erabili egin behar da. Eskerrik asko, aio, bioi. Yolanda, ha venido el momento, ¿verdad? Yolanda, iritsi da momentua. Vamos al final. Ia amaitzear gaude, gutxi geratzen zegu esateko. Gutan azalak zabaltzeko momentua da. Zatoz, mesedez, Yolanda Oltzara, eta ekarri gutun azal horiek. Eta, Banko Sabadelek ere zer egiten duen azaltzeko aukera erabiliko dugu. Zer egiten duzu Sabadelen? Txalo bero bat, Yolandaren zat. Duela 15 urte ezagutu nuen, Yolanda. Hartan inorketzun ekintzailetzat hitz egiten, oso gutxi egiten zen alor publikoan, baina zu hortxe zeunden, lidergo hartu zenuen, eztabaida horretan. Eta zer egiten duzu gaur-gaurko Sabadelen? Kaixo, arratsaldeon, eskerrik asko, Antonella.
Eta eskerrik asko antolakuntzari gonbidapenagatik eta mobilera gonbidatzagatik, Sabadell lehen zer egiten dugu startupetan, guk ekintzaile hoiek eta berritzaile hoiek sustatzen ditugu gure egiten jakite horretatik, guk finantzatzen dakigu, finantzazio espezializazioa eskaintzen dugu, konpainia mota hauetzako, eta milaka startup babesten ditugu Espainia osoan zehar. Inbertsioa egiten dugu, berritasunan equity horretan, eta hasierako etapetatik aurrera. 80 konpainia edo enpresa baino gehiagotan inbertitu dugu gisa guztietako jardueretan. Berritzaileak izan dira denak hori bai, eta aleta guztiz ere badakigu duela 5 urte, lehen vertikala bierazten genuen, osasungintzan ekin genuen, iruditzen zaigun arlo horrek arreta berezia merezi zuela. Hori deletan duela 2 urte jasangarritasuna, Startup Green sustatu genuen, bertan 5 konpainietan egin ditugu gure inbertsioak, mugikortasuna sustatzen dutela, .0 industria, eta baita ekonomia zirkularra ere, besteak beste gaur-gaurkoz, dagoeneko beste 2 arlo ere hor dauzkagu, eta inbertsio akordeak sinatzea gauden. Hori egiten dugu, Sabadellen. Zer moduz, epaimaia gaur goizan? Lan bikaina izan, ikusgarria. Nik lehenik eta behin zen behar dut, miresgarria dela gure epaimaia. Aurkeztu diren proiektu guztiak bikainak dira, baina niretzat mobil ekimen hau ezagutza benetan bikaina izan da. Bertatik bertara ezagutzea eta ikustea. Potentzia, transcendentzia handia du, indarra handia du, hemendik Gipuzkoatik lidergo hartu nahi da eta sustatu egin nahi da trantsizio hori denok, gizarte gisa behar dugun trantsizioa izango da, badakigu hori ezinbestekoa dela eta normala da. Gipuzkoatik sustatzea izan ere, industrian tradizio handia duen lurraldea da hau, eta berriro ere berrindustrializatu egin behar dugu gure herrialdea, eta niretzat benetan bikaina liluragarria izan da zer egiten den ikustea zuen azpiegitura, azpimarratu nahi dut, mundu mailako, lehen mailako azpiegitura duzuen mundu mailan, edozein enpresek mundu mailan erabilitzak zuen azpiegiturak bikaina da benetan, niretzat zoragarria izan da, deskubrimentu aurkikuntza handia, eta zoriondu egin nahi dut bai gobernua, bai sustatzaile guztiak ere, eta baita lantalde osoa ere, honen atzean lantalde handi badago, eta hori da gure soft alde hori, proiektuaren soft alderdi eta haiek ere gogotsu laguntzen diete enpresei, konektatu egin nahi dituzte, enpresen ehun horretara harremanak lotu nahi dituzte, esan duen guztia, ikusi duzu, epaimaiak hori guztia kontuan hartzen du, eta asko gustatu zait, egindako lana oso ondo, tarte ona pasa dugu, eztabaidan, ikuspuntu ezberdinak eztabaidatuz, eztabaida pixka bat ere sortu da, baina iruditzen zait gure profilak denak osagarriak direla, eta proiektuak berak ikusi dituzue, bikainak harrigarriak dira, asmo oso onak, eta esanguratxoa izango dute, gaur egun, eta bai, baina iritsi da momentua, ezin da momentua beha izan, hemen dazkazu gutun azalak, eskerrik asko, zaila izan da, eskerrik asko, mila esker Jolanda, txalo bero bat. Vale, entonces lo vamos a hacer... Mila esker, honela egingo dugu, gutun azala irekiko dut, bigarrenarena. Badakizue, bigarrenak ere mobilen urtebetez jardungo duela eta 10.000 euroko saria eskuratuko duela. Eta irabazlea da, lehenik eta behin saria emango duenaren izena esango dut, ona etorriko da, gero saria hartuko dut, entregatuko duen pertsonari emango diot, eta gero argazki bat egingo dugu, bale? Honela egingo dugu. Eta bitartean fokuak lekuz aldatuko dira, hemen badago baita zuzendaritza artistiko bat, ekitaldi honetan, eta bere sigilu ere utzi nahi du, edo haiek ere bere esan nahi dute. Bigarren saria irabazi du. Hemen fokuak, esan bezala. Nemik, Martí Jofrak. Entrega el premio. Eta saria entregatuko du Inigo Ansolak, Euskal Herriko Energia erakundearen zuzendari orokorrak. Bai, saria eman eta argazkia egingo dugu. ¡Qué juego dan! Eso recorrido de los autobuses. Bai, autobusek nolako joku ematen digute, ezta? Geraleku bat soberan dagoena kentzea, azken finean oso ondo joan zaizu, ezta? Gero egingo dizut entrevista txikitxo bat. Momento.
¿Preparados con esos focos? Y voy a leer el Fokuak, prest, eta irabaslea, Green Hill, Fun and Fast, generadore berde hoiek, Borjari emango diogu saria, Markel Olanok emango dio saria. Gracias. Foto. Argazkia, baita. Gogoratzeko, eguna gogoratzeko, argazkiak, Donostiarra berez, ezta? Bravo, mila esker. 3 aulki, txiki nahi ditut hemen, eta 5 minututan gehiago ezagutuko aukera izango dugu, bi ekintzaile hauek ezagutzeko, esken finean minutu batez jardun dute lehen, eta ia ez ditugu ezagutzen, beraz, hemen nire gustako galdera bat egin nahi dut, baina publikoari ere hitza emango diogu, hor euskagu ikasle batzuk, ekintzaile izan nahi dutenak, eta haiei ere hitza eman nahi diegu. Gazteiztik datoztenei, eta bai, non daude Gazteiztik datozenak? Hortxe, han, bai, zure fakultatea, zelan deitzen da? Escuela de Ingenieros. Gasteizko Ingeniaritza Eskola, txalo bero bat. Marti. Eta Borja. Oholtzara. Eta, galdetu nahi duzuena, 5 minutu dauzkague, gero bukaera bat daukagulako, eta MIT-ri gainera esleitu diogu. Marti, Borja zergaitik zara ekintzaile, Adi. Bueno, eta zergaitik ez, ezta? Azken finean, zerbait gustatzen bazaizu, zergaitik ez saiatu, zuk zeuk egin, edo zerbait hobetu, ezta? Azken finean uste baduzu egin dezakezula, zergaitik ez, erronka da, erronka pertsonala, eta eskertzen dena gainera, azken finean enpresa bat garatzea, eta emaitzak lortzea, posgarria da, eta pausuz pausu, pixkanaka, ideia batetik, hau da, enpresa egitetik, ikusten dugu gero horrek inpaktu duela jendearengan, inguruko jendearengan, hori oso posgarria da. Ingeniaria zara, ala negoziotan aditua, bi gauzak, bai, ingeniaria naiz berez, baina gero enpresaritza ikasi dut. Bai, neu ere, ingeniaria, bai, sateliteak albidetzen du, ez da, geralekuen kontu hori, bai, noski, bai, satelite bidezko navigazioa erabiltzen dugu. Zergaitik zara zu ekintzaile? Erakunde baten barruan zaudenean, ni beti egon naiz erakundeen baitan, baina batzuetan ikusten baduzuzuk gauzak sustatu albaituzu, ondo, baina batzuetan erakundeak berak mugak jartzen dizkizu, ezta? Eta, buruan sartzen zaizu behar bada produktu berri bat abian jartzea, edo zerbitzu berri bat, eta hor badaukazu muga bat, enpresa baten barruan erakunde baten barruan basaude, eta orduan zergaitik ez, nik neuk egingo dut. Mobil, lankidetza askotan aipatu dugu, esan dugu baina benetako lankidetza, eta hemen dago, mubilen. Eta nola, elkartrukeko harreman bat izango da, beraz, mubili zerbait eskatekotan, zer eskatuko zenioke? Ni Donostiakoa izanik eta Goierri eta ezagututa, eta makina herramienta kultura eta ondarea ezagututa Gipuzkoan, nire amak galdetzen zidan, zergaitik zara bueltatzen Euskadira aukerak kanpoan daudelako, Bartzelonan, Madrilen, horiek poloak dira, eta niretzat aukera paregabea da, polo hau sortzea hemen, intentzio horrekin, nahi duguna da ekosistema ekintzaile bat egitea, existitzen den industria horren inguruan, beraz, guretzat, guk proiektuak dauzkagun pertsonentzat oso onuragarria da, jakintza eta ezagutza eta kontatu guzti horietaz baliatzea, beraz, nik hori eskatzen dut, ate hori hor egotea, bide hori hor egotea, eta enpresa horiekin lan egitea, hemen errotuta dauden enpresekin lan egitea, behar bada ez dira oso ezagunak kanpoan, edo hemen ez dira oso ezagunak, baina nazioartean bai. Zer eskatzen duzu, nahi duzuna eska dezakezu. Urte hau aprobetxatzea ahalik eta gehien, lehenengo pausu bada, edo pausu berri bada Nemirako, Gipuzkoak apustua egiten du, mugikortasunaren alde, elkarrekin atzi nahi dugu, guk eskaintzen dugunak gizarte inpaktu handia da du, espero dugu ekonomikoa ere, eta hori da eskatzen dugura, eskutik joatea, elkarrekin joatea, zerbitzua garatzeko hemen, eta nazioarteko
publiko gure presentzia ere zabaltzeko, garraio publikoa aldatu nahi dugu, baita landa eremuetara eramateko eskaria basua denean, eta askotan ahaztuta egoten direlako. Bezeroak dauzkazu, Euskal Herrian, teknaliarekin bagaude harremanetan, Irizarrekin baita ere, badaukagu proiektu bat, beraz, harremanetan geunden baita Gipuzkoako Foru Aldundiarekin, nahin zuzen ere, beraz, espero dugu honek fruitua ematea, eta, lehenengo zerbitzua eman alizatea. Hau, da zuk eskatzen duzuna, eta zer emango duzu zeuk trukean, zein da zure balio erantzia edo benetako balioa, ekintzailearen pasioa, ez da, ahaldudan gehiena eman, gure produktuan sinesten dugu, generatzen dugunean, gizartean sortzen dugun inpaktuan sinesten dugu, eta hori errealitate bihurtu nahi dugu. Borja, zuk zer daukazu emateko? Ez nik neu bakarrik, 10 pertsonako taldea gara, eta urte askoz ari gara proposamen honetan lanean, beraz guk lana eta errealitatea dauzkagu eskaintzeko. Inpaktu hori sortzea garrantzitsua da, baina horrek errentagarritasuna eskatzen du, ez da? Azken finean, hori mundu guztiarentzat errealitate izateko ulertu behar dira pertsonen behar izanak, ez da? Eta hori askotan ekonomiari lotuta dago, beraz guk ekarpen hori egiten dugu, bizio hori, hau da, gauzak irisgarri egitea. Eta bi irabazle hauei zuzendutako galderak, izan zaitezte ausart, esaten dugu jendea ez dela ausartzen, baina guk ideia hori ez estatuko dugu. Beraz, ekintzaile izan nahi duten ikasle horiek edo epaimaikideak, norbaiti zerbait pasatu bazaio. Galdera bat, mesedez, galdera bat bakarrik publikoaren aldetik. Galdera bat egon dela esateko soilik bada ere. Innobandi, zuek ekintzaile izan nahi duzue, aldaketa klimatikoaren alorrean, bai, galdera bat azkar, mikrofonoa. Hemen, korridorean norbaitek galdera egin nahi du, azkar, bestela idea aldatuko dut. Bai, Alberto Camarero naiz, Arrasateko Unibertsitatetik nator, egia da ez duzula, ipatu baina existitzen gara, barkatu. Barkatu ez nekien hemen zendetenik, barkatu benetan. Nire galdera, azkar egingo dut. Esan duzu, enpresan ibili zinela eta gero irten zinela, orduan bakoitzak zenbat denbora eskaini dio ideiari, hori da, lusatu nahi dizudan galdera. Eta hasi zinenetik orain arte, zein izan da oztoporik garrantzitsuena zuentzat, biei zuzendutako galdera da, ezta? Marti, zuretzat, bai, eskerrik asko, Arrasatetik. Proiektua 2018an hasi genuen, Ingeniaritza proiektu bat zen berez, konponbide bat egin genuen, neurrira, administrazio publiko bateranko, eta hortik aurrera, hori Bartzelonan egin genuen, eta eskerrak eman erizkiak konponbidea beraiekin egin genuen, eta hortik aurrera, beste behar izan batzuk sortzi ziren, beste administrazio batzuetan, garraio operadoretan, eta hortik abiatu ginen, eta ikusi genuen, potentziala basegola hor, evolutibo bat egin genuen, gure inbertsioarekin, hasieran, gailu hori beste batzuen eskura jartzeko, eta pixkanaka aukerak sortu zitzaizkigun. Eta oztopo garrantzitsuena zein da, sektore publikoan jarduten dugula, eta nahiko motela izaten da, ez da? Administrazio batekin hitz egiten dugu, gure proiektuan sinesten du, eta hortik errealitatera, hilabeteak pasatzen dira, eta startup batentzat hori denbora luze egia da, guk emaitzak askar erakutsi behar ditugu, eta inpaktua frogatu behar dugu, eta hori beti da oztopo bat, ez da? Denboraren muga hori, eta horri aurre egin diogu, eta orain ari gara pixka trakzioa irabazten. Borja, 5 urtez ari gara gu, 2017an hasi ginen pixkat bueltak ematen ideiari, nola egin irisgarri energia eta erronkak ugari, batzuetan ez dituzu planteatzen, batzuetan adibidez ogasunarekin hitz egitea, baina ekintzailea da, nire gaiak makinak dira teknologia eta ogasunarekin hitz egitea, batzuetan ezusteko erronka da, eskalestrik bat da, batzuetan egun oso txarra izaten dugu, baina behar bada biharamunean eguna kobera egingo du, beraz, erresilientzia, aguantatzeko gaitasuna, Javier Martin daukagu, beste sektore baten, Madrileko singularreko enpresa bateko berrikuntzako arduraduna, berak esaten ziren, Borja, 3 urtetik aurrera startupak ja zentzua hartzen du, ez dago laburbiderik, ez dago bidezidorrik, hau da, bakoitzak bere aukerak neurtu behar ditu, baina niretzat irakaskuntza ibilbidea handia da, eta ez nuke eserrekin ordezkatuko. Eta bi ekintzaile hauei, galdera gehiago, zoragarri.
zoragarri norbaitek beste galdera bat du, askar. Maria naiz, Deustotik nator. Hasieran asko hitz egin duzue lankidetzari buruz, lankidetza aldaketa sortzeko eta azken finean taldeak eratu behar dituzue, ezta? Zeuei laguntzeko, zeuen ideia garatzeko taldeak behar dituzue startup horretan. Beraz, nola lortu duzue jende hori aurkitzea? Zuen aldaketako bidean laguntzen dizuten pertsonak, non aurkitu dituzue, bai, taldea, hori elkarrizketatuek esan digute, bai, nola aurkitu dituzue zeuen lankideak, bai, oso zaila da, noski, giza kapitala ez da erresa, noski, pertsona oso trebeak daudelako, baina behar bada hartuta daude, enpresa handietan, eta zu hasi berria zara, eta noski, konbentzitu egin behar dugu, ez da, jendea, eta jendeak ulertu behar du, eta pasioa izan behar da, eta pertsonak ulertu behar du, berarentzat garrantzitsua dela hori, jabetza moduko bat egon behar da, eta guk ezaugarri horiek bilatzen ditugu, jarrera, hau da, tiratzeko gaitasun hori, independentzia baita, ez da, azken finean talde txikia gara, eta ezin gara beste lanaren baitan egon, norbanako lan gaitasuna funtsezkoa da, eta bestalde, noski, startupa gara, enpresa txikia, beraz, egokitzeko gaitasuna, marroi badaukagula hemen, goazen konpontzera, ez da. Eta hemendik talde lana, berak esan duenaren aritik, nahiko ados nago, baina startup gisa gutxi daukazu eskaintzeko, beraz, zer egin behar da, pasioa. Pasioa da gure ezaugarria, produktu bat zaindu behar dugu, eta nemira etorri den jende guztiak zer egiten du, proiektuan sinesten du. Azken finean, diru gehiago eskuratu dezake beste leku batzuetan, baina produktuan konfidantza du, produktuan sinesten du, ikusten du produktuak gora egiten duela, eta hori da garrantzitsuena. Eta hurrengo galderak koktelerako utziko ditugu, Koktelaren momentuan galderak egingo dituzue, aulkiak kenduko ditugu, ze ordu da, Zazpiterriak perfekzioa benetan, ordu beteko ekitaldia, gure ambizioa zen, urtero hori izaten dugu xede. Ekitaldi hau ordu betean egin, beraz, bukatu aurretik, Luis Alonsori, MIT-ko ikertzaileari, galdera bat egingo dugu, zer dago mugikortasun jasangarriaren etorkizunean, eta konferentzia horrekin, begiak zabalduko dizkigun konferentzia horrekin, ia bukatu dugu. Mikroa, Luisi. Gracias, Luis. ¿Qué hay en el horizonte? Muchas gracias, Antonella. Zer dago zeru ertzan, Luis, eskerrik asko, Antonella. Pentsatzen dut hori, aneri galetu behar diogula, pentsatzen dut mobil oso ongi dagoela bideratura etorkizun horretarako, eta ez duzu MIT-rik behar hori ikusteko, joerak aztertu berritugu, ez daukagu inon, kristalezko bola hori. Bai, barkatu orain bai, ez da? Hori beste arazetako bat da, nahi nuke, kristalezko bola hori izango genuke, izan ere 1000 inbertitu eta 1000 irabaztiko genituzke batean, ez da? Baina non dago mugikortasunaren etorkizuna, kontuan izan behar ditugu hiriak horretan, hor fokalizatuko dugu gure indarra. Zergatik, guk gaur egun horre hartzen dugulako gure indargunea, eta 6.000 urtetan, badakigu hiri horrietan, oinaz ibiltzitekeela, eta bertan, pertsona oso anitzak zutela, ideiak partekatzen zirela, berrikuntzaguneak zirela, eta hor batean, ibilgailua sartu zen, eta dena deseguratu zen, duela 100 urte ADN hori, DNA galdu zuten hiriek. Orduan, iruditzen zait, pentsatzen zait, ez dugula bi altzairu tona izan behar, hainbat kilometro orduko ibiltzen direnak, beti ataskatuta daudenak, leku berean, eta gaina kutsaktu egiten dutenak. Beraz, pentsatzen dut hirietatik autoak, ibilgailuak kendu inberko ditugula batetik, eta zer egingo dugu, garraio publikoa sustatu, erabat, ados. Baina gero, mikromugikortasuna egin behar dugu, eta bertan, anitzak diren gailuak erabili behar ditugu, eta mikromugikortasun horretako animaliak zeintzuk diren, oraindik ere deskubritzen ari gara. Bale, zer egin orain? Asko dute, elektrifikatu egingo dugu zarea, ados. Inolako zalantzarik gabe, oso garrantzitsua jasangarritasuneko eta segurenik animali horiek elektrikoak izango dira. Baina horrek ez du esanek jasangarriak izango direnik, izanek ere hori gu zarea dekorbinatzen dugun moduaren araberako izango da, izan ere guk ikatzen baldin badugu horretarako, elektriko izango da, baina ez da jasangarria izango. Bateriak oso garrantzitsuak izango dira, eta iruditzen zait mugilek apostu handia egiten duela honen alde. Eta zergatik, zertarako, erronka hori aurre egiteko, elektrizifikazio jasangarria lortzeko. Bigarren puntua, autonomia zetze egiten dugu, ibilgailu autonomoa izango da, etorkizuna orain ere bada, izan ere teknologia dagoneko eskura daukagu, baina arazoa zein da, oraindik izakiak ez garela ados jarri hori nahi degun hirietan ala ez. Hala eta guztiz ere, autonomoan ibilgailu hori ekartzen baldin badugu zer gertatuko da. Ibilgailu
ibilgailu gehiago izango ditugu. Orduan, zer egin behar dugu? Kombinatu autonomia eta autonomia partekatu. Hau da, ibilgailu autonomo hori partekatua izango da. Eta gainera, pertsonak eramateaz gain, produktuak ere eraman behar ditu, merkantziak. Erabilera aritzako izan behar du. Izan ere, 180an, ibilgailu normalean aparkalekul baten egoten dira, eta jasangarrak izan nahi balen baditugu, bueno, ibilgailu horiek gutxi izan behar dute, baina alik eta gehien egin behar dute. Eta ezin dute garraio publikoko sarearekin lehiatu. Dagoeneko hor erronka handi badugu. Hori da daukagun erronka handienetako bat. Hurrengo puntua. Bueno, iruditzen zait. Eta epatu dugu lankidetza, ezta? Bueno, lankidetza ezinbesteko izango da. Azter dezagun, ez da koinelok ezetzurik Teslak adimenduna den kotxea izatea. Hain da adimenduna non azken batean asilarreak nire lankideak esango lukeen moduan iria tontotu lelotu egiten den. Zer egin behar dugu? Bueno, datua partekatzen hasi. Horretarako, likely partnersak behar ditugu. Hau da, normalean, unlikely, barkatu, normalean elkarrekin egiten ez duten pertsonak elkarrekin jarri behar ditugu, estandarrak sortu behar ditugu, eta datua partekatu. Hori ezinbestekoa da, adibidea jarko dizut, abiazioa. Badakigu Boeing hegazkinak, Airbusekin harremanetan dagoela. Datu partekatzen dituzten mundu osoan zehar ibiltzen da, kontrol dorrekin komunikatuta daude. Eta hori eskar mundu guztian zehar bideatu gaitezke. Hori estandarizatu dago, eta autonomoa ia autonomoa da. Ibilgailu autonomoa da, eta denok ados jarri gara hori mundu hobiran jartzeko. Beste adibide bat. Trenbidea eta trena. Trena asmatu zenean, 19. mendean, denok beldur ginen. Konkistatu izateko beldur ginen, zer egin zen orduan, esan zen, nik nire raila izango duzu, beste errail bat izango duzu, beste irisgarritasun bat, eta orain zer gertatu da, Iñigok, Europako bastorran daukat, eta oraindik ere borrokan diardu, hori normalizatu izateko, eta trenbide sarea, Europan behintzat normalizatu izateko. 2020an gaur-gaurkoz oraindik hori estandarizatzen eta bateratzen ari gara. Hau da, ibilgailua erronka horiei aurre egiten ari da. Batetik, zer izan nahi dugu? Erabaki beharko dugu. Hegazkinak edo trenak? Bueno, eta garrantzia da, eta mesedez ez hartu, barkatu kaf. Ulertzen didazu, ez? Bueno, ezinbestekoa da, mobilen gisako erakundeak geure alde izatea. Hauek egingo dutelako unlikely partnership elkarrekin laria jarriko dituzte. Gobernua, industria, akademia, mundu akademikoa. Jetlaka daukat, barkatu, gaztelania zaren ez, eta oraindik hitzak ahaztu egiten zaizkit, baina, hor akademia izan behar dugu, eta baita herritarrak ere. Ideia partekatu behar dira, lankidetzan jardun behar dira, eta hori ikusi dugu hemen. Esate baterako, berrikuntza batean, normalean lankidetzan nahitzen ez diren pertsonak elkartzen dituzenan, orduan sortzen da benetako berrikuntza. Eta horregatik, mobil beti izan da interesgarria guretzat emaitin, duela gutxi ezagutu ditugu, egia da, baina maitemendu egin gara mobilekin, eta badakigu lankidetza hori egin behar dugula, eta ez mobilekin bakarrik, badakigu Gipuzkoako ekosistema osoa bikaina dela, bertako unibertsitateak ezagutzen ditugu, udalak ezagutzen ditugu, unibertsitate ezberdinak egiten duten lana badakigu zein den, eta harrituta gaude, urtero ikusten dugu, teknumeko ikaslerik onenak gure laborategietara etortzen direla, bertan ikastera. Eta, ikusten dugu hemen badagoela berrikuntza. Ez du MIT-ik ona etorri behar hori esatera, baina elkarrekin lankidetzan jarratzen badugu, hau benetan bikaina, zirraragarria izango da. Eskerrik asko, Luis. Hemos terminado. Quiero dar la palabra al diputado. Eskerrik asko, eta orain Aldu Nagusiari emango diot hitza, Markelonari ere azken itxera hitz ofizial batzuk egin ditzan. Txalo bero bat. Arratsaldeon guztioi. Ekitaldia oso dinamikoa izan da, eta ni ez naiz luzatuko gehiegi. Nire hitzak izango dira, alde batetik zoriondu finalista izan zaretan, eta batipat baitari irabazlei. Por lo tanto, felicidades a los finalistas y a los vencedores de los awards. Zorionak, beraz, sarien irabazle guztiei. Antolatzaile guztiei. Nik uste dute, olako eventoek eta bere lana daukatela, eta, epaimailei baita ere, a los miembros del jurado también por su participación en el trabajo realizado, pues muchas gracias, agradecerles toda... Eskerrik asko beraz, epaimaiak egindako lan hori guztian. Nire partetik bintzat, bi konzeptu nagusi jorratuko ditu dela mobilen ikuspegitik baita ere, ez? Hanek aipatu ditu, nik ingo ditu pixkat rematxatu, ez? Nik uste dute mobilek zerbait balin badauka dela ambizioa, guk mobil Gipuzkoan eta Euskal Herrian behar dugu, izan ere transizioa ezinbestekoa da egitea, eta gure industriaren parte importante bat mugikortasunarekin lotua dago. Eta beraz, transizio egin behar balin badaukagu, behar dugu gune bat
nun eragile diferenteek elkarrekin proiektuak aurrera aterako dituzten, eta hori da mobil. Nik uste dut, importantea dela esatea, guk nahi dugula izatea Europako hegoaldeko mugikortasun berrirako gune nagusia, eta hori ambizioa handiko helburua da. Eta gero, bigarrena da elkarlana, aipatu da, ez? Azkenean, gobernantzako kontuak eta elkarlaneko dinamika guztiak beti gelditzen dira bigarren mailan, eta guretzako dira funtsezkoak. Guk uste dugu, gu dauzkagun potentzialidade guztiak herri bezala eta lurralde bezala benetan jartzen behar ditugu elkarlanean, hori izango dela benetan giltza eta giltzarri nagusia benetan herri bezala eta lurralde bezala erronka hauetan aurrera egiteko. Beraz, proposito hori da nerea, ez? Nik erakunde publiko bezala eta bultzatzen dugun gobernantzako eredu berri horretan, guk nahi duguna da ekosistema handi bat aktibatu, konfiantza osoa daukagulako gure gizartean, konfiantza osoa daukagu gure berrikuntzako estrukturan, eta konfiantza handia daukagu gure enpresan. Beraz, guztion artean, ni ziur nago, aurrera egingo dugula elkarrekin, eta benetan lortuko dugula, hemendik 10, 20, 30 urtea, eta hemendik mende batea, eta gehiagora, Gipuzkoa eta Euskal Herria industrialak eta industrialki aurreratuak izaten jarraitzea. Hori da gure helburua, eta espero ezagun, elkarrekin egingo dugula. Eskerrik asko. Gracias. Me despido del Eskerrik asko, eta agurtu egin behar dut etxetik jarraitzen digun publikoa gure kamera egalari esker jarraitu izan digute, eta hemen zaudeten noi, badakizu orain koktela dugu, hitzketan jarraituko dugu, inkesta txiki bat proposatuko dizuegu, 30 segundotan erantzun dezakezue, eta bertan galdera bat dago, batetik bostera, puntuatu, gustatu zaizue jardunaldian, bai ez, eta badakizue, ni kontratatzea ere zuen esku dago laurren urtean, botaketa horren bidez. Eskerrik asko. Ya.